Orain urtebete, betiko ohiko aretoan Antonianotan, hainbat gauz esan genitun, nik gogo eta pare bat behintzat atza berriz berreskuratu nahi nituzke. Gogoratuko zeatezte garaizenua, batzuk zioten hauteskundeek berehala zetoztela, Ibarretxek parlamentua desein eta urriako deitu behar zitula, hoi izan sozialisten eta popularren kalkuloa. Legebiltzarrean galdeketa edo konsulta legea onartua zen, data jarrita zeon, Espainiko gobernua bultzatuta konsultaren debekoa jakina zen, eta uda partean genden. Etorkizun hurbilari begira, gauz asko pasadira. Hemen 11 batzoki aipatu diran bezala, hainbat eta hainbat hamarkadetan, urtebetean ere gauz asko pasadira. Baina gauz bat, hitzezitz, esan genuen Antonianotan. PSOEk eta PPek aukera baldin badaukate. Alderdi politikoen legea tarteko, behaien indarrak zenbatzeko eta gu albora usteko, egingo dute. Egingo dute. Askok, esaten dute, baina hori posible da. Baita ere, kanpainan bertan, martxuan. Posible zen eta posible da. Da egin dute. Egin dute. Baina, zautzen aipatu dan bezala, gaur egun, bakarren batek esango luke ez, batzuk komunikaduak izte dituzte ba, gora Euskal Herria sozialista eta gora Euskal Herria eskatuta lehen Euskadi zena, gobernu sozialista egon badago. Baina herri hontako gehiengoa, sozial eta politikoa da abertzalea. Abertzalea da, hori ezaztu. Eta Patxi López ez da iritsi lehendakari izatera, ezkerraldeko meategitako langileen, edo Eibarko sozialisten, edo Donostiko, edo Gasteizeko botoekin. Boto horiek bereaz zituen, iritsi da lehendakari izatera, eskuindar botoekin, PPren botoekin, alderdi politikoen legea tarteko, baino Partido Popularraren botoekin. Jakinda, gutxiengo batekin, haidiala gobernatzen, nun eta herri batetan, nun gehiengo sozial eta politikoa abertzalea dan. Hori ezaztu. Ze galdera egiten dezutena kalean, batzokietan eta bileretan da, honek iraungo aldu. Iraungo du. Iraungo du. Estadu estrategi bat delako. Ez dute arratzalde batean asmatu paktoa eta esan, bueno, guantxe ingo igu, saiakera bat Euskadin. Euskadiko politika kontrolatzea etorri dira. Da hori da behaien eginkizuna. Ez daukate beste eginkizunik.